Gaur faktorian gonbidatu Peio Otxandiano, EH Bilduren legebiltzarrerako bozeramalea. Otxandiano jauna, egunon, ongi etorri. Mi esker. Zerga erreformaren inguruan, fiskalitatearen inguruan dago azkenotan aktualitatea. Azken orduotako albistea da Podemosek, barne galdeketa eginda ere ez duela jarrera argi bat hartu EAJ-PSrekin fiskalitatean lortutako aurre akordioaren inguruan, negoziatzen segiko dutela. Ez dakite nola hartu duzuen hori, harritu ote zaiztuzteten, eta honek usten ote ditzuen zuei negoziaziorako tarte zabalagoa. Harridura puntua bai, ez? Baina edozein kasutan bada, sekuentzia aztertzen bada, ez? Ikasturte politiko honen hasieratik gaur arte, erreforma fiskalaren eztabaidak izan duen ibilbidea edo bilakaera aztertzen bada, argazkia bada nahiko desastrosoa, ez? Nik uste dut ez gabiltzala ematen eman behar dugun eztabaida fiskalitatean inguruan. Eta ari garela, joku bertso txikietan edo regate laburrean, eta ez gabiltzala abordatzen beretan eztabaida fiskalean maigainean jarri behar diren gaiak. Ez? Guk hasieratik izan dugu, honek erreforma fiskal bat izan bazuela. Hau da, diseinatu behar dugula garai berri honetarako erreforma fiskala, ziklo ekonomiko berri bati erantzun behar dion fiskalitatea, eta zerbitzu publikoak baldintza eta egoera demografiko berrian sostengatzeko behar dugun nahikotasun finantziarioa eman behar digun fiskalitatea. Hori da, benetan, erreforma fiskal batean eztabaidagai beharko lukena. Eta horren partez, ari gara oso azaleko kontuetan, edo oso periferiko eta hitz egiten, oso nolabait adizionalak izan daitezkeen kontuetaz hitz egiten, ez? Kenkari jakin batzuetaz, etxe bitzari dauzkienak, edo transizio energetikoari dauzkienak, eta bar, ez? Eta amaieran, nik uste dut, hemen lehenesten ari dela, nolabait teko zerbait ateratzea, edozein kasutan, edozein modutan, eta halako politika egintzan nagusitzen denean, gertatzen dira horrelako gauzak. Dena den, egungo foru diputazioetan dauden alderdiek diotena da, gaur egun dagoen dirubilketa sistemak funtzionatzen duela. Nahikoa baliabide lortzen direla, eta behar direnak nolabaiteko egokitzapenak direla, ez sakoneko erreforma bat. Gu ez gaude ados horrekin. Eta azter dezagun Eustatek egiten duen proiekzio demografika 2026-ra. Ze gaur fiskalki hartzen dien erabakiek eraman gaituzte denbora tarte horretara. Ez? Gaur egin barko ditzaten erreforma fiskalak beharko gintuzke eraman halako egoera demografiko baten behar dugu nahikotasun finantzariora. Eta denok dakigu halako egoera bati aurre egiteko gutxinik bi gauza behar diela. Bat, gastu publikoaren eraginkortasun handiago bat. Eta hori importantea da. Eta horrek nolabait interpelatzen gaitu. Gure sistema instituzionalak behar du askoz ere eraginkortasun handiagoa gastu publikoan eta politika publikotan. Hori da bat. Baina hortaz gain beharko ditugu diru sarrera gehiago. Nahikotasun finantzarioa eskuratzeko, zerbitzu publikoa mantentzeko, halako baldintza demografikotan behar dugu eztabaida bat egin patxadaz. Hau da, ze kontratu sozial eta ondorioz ze fiskalitate halako baldintzei aurre egiteko. Eta bestalde, nik uste dut nahiko partekatua dela ziklo ekonomiko berri baterantz goazela. Eta halako ziklo ekonomikoan hartu beharko ditu baita ere erabakiak. Orain arteko paradigma izan da, sektore publikoak ez zuela esku hartze importanterik izan behar ekonomian eta industrian eta reindustrializazioan. Hori izan da orain arteko paradigma. Guk horri aurre egin diogu. Eta guk etengabe esan dugu azkenengo urteetan sektore publikoak baietz izan bazuela protagonismo importante, parte hartu bazuela, baita ere enpresen jabetzan. Eta norabidetu egin bazuela industria eta eraldaketa, eta berrikuntza teknologikoa. Hori esaten genuenean komunistatzat jotzen gintuzten. Gaur ematen du paradigma hori aldatu egin dela, edo gutxienez badagoela pulsio bat, baita ere gobernuko alderdietan norabide hori jorratzen hasteko. Azter dezagun, ze baliabide publiko behar ditugun horretarako, eta baliabide publikoiek nola finantzatzen diren. Zerga erreformari dagokionez, zuek diozue sakoneko erreforma bat behar dela, eta planteatu dena azaleko ukitu batzuk besterik ez direla. Zuek osoko zuzenketa bat aurkeztu duzu, baina baita zuzenketa partzialak ere. Zuek nahi zenuketen sakonerako erreforma ez izateak, momentu honetan bazter dezake egun planteatu den aldaketa horretarako zuen babesa? Edo badago aukerarik, badago joko zelairik negoziaziorako? Nik uste dut orain aukera baten aurrean gaudela, ez? Atzo jakin genuena jakin da gero, hasierako kasira bueltatzen gara. Eta guk hasieratik esan izan dugu, hemen bi aukera daude. Edo PNV eta PSek nola ez daukaten gehiengorik, ez Gipuzkoan eta ez Araban, behar dute negoziatu. Eta lehengo eta egin behar dutena erabaki norekin negoziatu nahi duten. Nahi bada
zerga erreforma regresibo bat egin, hori PP-rekin egin daiteke, eta uste dut PP prest legokela bide hori jorratzeko, eta adiraz izan du, eta gainera uste dut EAJak behin baino gehiagotan esan izan duela, prest legokela negoziatzeko PP-rekin reforma fiskal bat. Nahi bada, reforma fiskal bat, sakonekoa, progresiboa, birbanatzailea, eta nolabait, Europako herrialde sozialki aurreratuenen parean jarriko gaituena modu progresibo baten, hori EH Bildurekin egiten da. Gu prest gaude bide hori jorratzeko. Egin dugu osoko zuzenketa bat, zin da horren esanai politikoa. Esanai politikoa da, hain zuzen, hasieran esan dudan hori. Hau da, honek izan behar duela sakoneko reforma fiskal bat. Eztabaidagai jarri behar dugula ze nahikotasun finantzario beharko dugun garai honi aurre egiteko. Baldintza demografiko hauei eta ziklo ekonomiko berri honi. Eta hau etzela hori inondik inora. Beraz, hori da osoko zuzenketa. Eta zuzenketa partzialak zer dira? Gure ustez, zuzenketa partzial horrekin jartzen gara arrastoan. Jartzen gara behar dugun reforma fiskal baten arrastoan. Beraz, aukera daukagu. Orain, batzar nagusietan, prozedura irekitzen denean, eztabaidatzeko eta gu prest gaude horretarako, baina horretarako lehenik eta bain PNV eta PSek erabaki bat hartu behar dute. Zer den egin nahi dutena? Ze uste dut ibili dela barragate laburrean, autozuzenketa egin dutena, bere buruari egin diotena, 54 zuzenketa horiek aurkeztu dituztenak, nik uste dut hori dela jokaldi taktiko bat, edo zelan bait Podemosekin iristeko edo zelako akordio batera esan alizateko, salbatu dugu eta badaukagu nolabaiteko reforma fiskal. Kontua da, zuen zuzenketa partzialetan ageri diren hainbat neurri, Podemosi onartu dizkiela EAJak eta PSek, esate baterako errentatzaileentzat obariak alokairuaren prezioaren benetako murriztearekin lotzearena, edo elkarten gaineko zergan gutxieneko efektiboa igotzearena, kapital errenta gehiago igotzearena, zuek etzen dituzkete horiek onartuko? Baina gu pixkat aratago goaz. Ez nahikotza jotze ditugu Podemosekin adostu dituzten horiek. Baina, hitz egin dezagun. Orain arte, guri esan zaiguna, edo trasladatu zaiguna da, alako kuestiotaz hitz egiteko prest ez zeudela. Hau da, ez zeudela prest benetako reforma fiskal baterako. Ez zeudela prest kapital errenten eta lan errenten arteko gerturatzea planteatzeko, tipoen gerturatzea planteatzeko. Ez zeudela prest IRPF-an progresibitatea areagotzeko. Ez zeudela prest, adibidez, kenkari itzulogarrien inguruan hitz egiteko. Ez zeudela prest sozietate zergaren errebizio estruktural eta estrategiko bat egiteko. Hori da esan zaiguna. Eta beraz, beraien plantamentua zela, hau etzela erreforma fiskal bat, baizik eta doiketa fiskal bat. Eta hemen, kenkari jakin batzuetan jartzen zela arreta. Eta guk horri esaten genion ez. Orain, benetan prest baldin badaude bide hori jorratzeko, ongi etorriak izan daitezela, eta gu prest negoziaziorako. Azkenengo hartu emana, noiz izan da? EAJ eta PSrekin? Bai. Ez du gogoan, baina oin dela 15 egun edo inguru azkenengo 2 astetan, beraz, ez. Orain, Podemosen azken mugimendu honen ondoren, badaukazu zuek eurekin aurrera emanetan jartzeko asmoa, aurre ikus daiteke negoziazio aldi berri bat? Nik hemen gustatuko litzake egitea retrospektiba txiki bat, ez? Ze hau hasten da ikasturte honen hasieran, guk planteatuz aurrekontuen eztabaidan txertatu genezakela fiskalitatean eztabaida. Eta bazela momentua alderdi politikoen artean egiteko eztabaida patxadatzu bat. Eta gastua eta diru sarrerak elkar loturik zeudela, eta importante iruditzen zitzaigula honen inguruan egitea azterketa sakon bat, eta ikustea ia adostasun batean iritsi egintezken. Horri eman zitzaion erantzuna izan zen, etzela ez momentua, ez lekua eztabaida hori egiteko. Hau da, errespetatu bat zela marko kompetentziala. Gero, egin zuten bi alderdin arteko adostasun bat, vertikala, eta trasladatu zuten 3 batzar nagusitara modu homogeneoan. Ez zeukatenean gehiengo absolutorik horretarako. Ondoren egin dute Podemosekin aurre akordio bat. Letra xe ez dakigu, elementu batzuk aipatu dituzu, baina ez dakigu zehazki hor adostu dutena zer den. Eta orain, esaten zaigu, ez dakigura zer daukagun esku artean, ez? Orduan, hartu ezagun hau serio, eta goazen, orain, batzar nagusitan, hau da, hain zuzen ere, marko kompetentziala, ados, guk zuzenketa partzial batzuk aurkeztu ditugu, eta egin dezagun eztabaida hori, gu, erabat prest gaude horretarako. Ondorengo asteetan ikusiko da, negoziazio horrek bat ere emaitzarik ematen ote duen. Nola nahi ere, zeresan handia eman du, ogasunarekin lotuta hain zuzen, 3 ogasun izatea birplanteatzeko zuk egindako gogoetak.
Nola egin daiteke errealitate forala errespetatuta ogasun bakarra? Bueno, hori izan zen foro baten egin nuen hausnarketa bat, eta ezken biltzan zehazki ogasunari buruz, baizik, eta gure sistema instituzionalean behar dugun eraginkortasunari buruz. Eta gastu publikoan eraginkortasuna irabazteak etorkizunan izango den importantziari buruz, ez? Eta horrek ez dio soilik eragiten ogasunari, baizik, eta gauza askori. Eta nik uste dut denegoa dela kostiente hortaz. Orain Osakidetzaren inguruan ari gara osasun baian. Errealitate demografiko horretan, 2026-erako Eustatek aurreik ikusten duen errealitate demografiko hortan osasun sistema mantenduko badu, behartuta gaude Osakidetzaren baitan gastu publikoaren eraginkortasun handiagoa bilatzera. Eta horrez zerikusia dauka antolaketa ereduarekin. Goitik bera berrikusi behar den antolaketa ereduarekin. Eta segurazki, beharko ditugu baita ere, inbertsio publiko handiagoa. Baina egungo funtzionamentuan, Osakidetza da, diru publikoa zurgatzen duen makinaria bat. Eta orduan eta gehiago sartu, orduan eta gehiago behar du. Baina horrek hori ez da itzultzen nolabait osasun arreta kalitatezko edo kalitate handiago osasun arreta batean, ez? Berdintxu esan genezake gure erakundetze sistemari dagokionez. Eta nik uste dut hor badagoela margina hobetzeko. Eta gakoa izango dela hurrengo urtetan. Hori zen reflexioa, bai. Fiskalitateari dagokionez. Horrek barkatu, esan nahi du lurralde historikoen legea berrikusi beharra dagoela. Ez gaitezen horraino joan, ze horraino heldu aurretik badaukagu bide luze bat egiteko, ez? Fiskalitateari dagokionez arazotxo bat daukagu. Fiskalitate bat izan barko da hiru herrialdetan, edo oso harmonizatua egon barko da. Nola egiten da eztabaida hori? Bueno, ikusten ari garen hau, sekuentzia guztia bada ematen du gogoetarako tartea, ez? Eztabaida bat baldin bada, eta adostu egin barko badu alderdi nagusien artean, gehiengoak osatu ditzakegun alderdien artean zein den behar dugun eztabaida fiskala, non egiten da eztabaida hori? Ze, ez da egia eztabaida hori egiten dela batzar nagusi bakoitzean. Ez da egia. Egiten da despatxu batzuetan, atea itxita, eta ez modu publiko eta gardenean, ez? Bueno, aztertu beharko genuke agian ez ote den aukera bat parlamentuan bertan egitea eztabaida fiskal bat, hor adostea oinarriak, eta ondoren oinarri horrek eramatea batzar nagusietan adibidez, ez? Ze, gerta daiteke biarretzi, diputazioetan gehiengoak beste batzuk izatea, eta kolore ezberdinetako diputazioak egotea, eta ezin ditzakegu 3 edo 2 fiskalitate ezberdin izan, ez? Beraz, hor badago gogoetarako motibo bat. Fiskalitate askotan ekonomia eragile gisa erabili ohi da, azken ordutan albiste da Euskal Finantza Aliantza Jaurlaritzak eta 9 finantza erakunde desberdinek iragarri dutena, 4.000 milioi euro mobilizatu nahi dira, laurdena Jaurlaritza jarrita, hortarako zorpetzera jota, egoki ikusten duzu mugimendua? Bai. Baina bi reflexio, denbora asko galdu dugu. Ze, hause bera guk aurreko legegintzaldian planteatzen genuelarik, Arantxa Tapian erantzuna zen hori komunismoa zela. Eta hortarako tarterik etzegoela. Beraz, denbora asko galdu. Eta orain ari gara galdutako denbora hori guztia berreskuratu nahian, eta segurazki ez nahiko genuken baldintzetan, ez? Baldintza ekonomikoak eta egoera ekonomikoa eta ziurgabeten erazun ekonomikoa inoizka undina den momentu batean. Hori batetik, bestetik, jarraitzen dugu titularretan oraindik ere. Eta beharko genuke gaur momentu honetan letra xean egon. Ze, bai, anuntziatu da 4.000 milioi euroko inbertsioa, 1.000 milioi euroko inbertsio publiko bat, baina ez dago oso garbi, hor dauden tresna finantzario ezberdinan nola artikulatuko diren. Ez dago argi adibidez, EPSV-etan dauden 30.000 milioi aurrezki horiek inbertitzeko, horren zati txiki bat inbertitzeko, ze berme eskainiko zaizkien zaion jendeari, jendearen aurrezkietaz ari gara, ez, hitz egiten. Eta bar, ez dago oso garbi zertan inbertitu nahi dugun. Ez dago oso garbi zein den estrategia industriala, ez baitaukagu oraindik plan industrial bat, ez, hurrengo urtetarako. Eta bar. Beharko genukeia askoz estadio aurreratuago batean egon. Eta zoritxarrez denbora asko galdu dugu. Hau da jorratu beharreko bidea. Bueno, az gaitezen sendo, indarrez eta erantzun zehatzak planteatuz. Europako ziurgabetasun egoera hontan,
autogintza sektoreak bizi duen egoerak ere sortzen du kezka, eta azken orduotan albiste bihurtu da nola Europar batzordeak malgutu egingo dion autogintza industriari karbono isurien arautegia, berez aurtengo urtean bete behar ziren arau batzuk, 3 urteko epea izango dute orain betetzeko, naiz eta momentuz 2035ean erregai fosila darabiltzaten konbustiozko motorrak merkaturatzea debekatuta egongo den hori momentuz ez da aldatu. Bide beharrezkoa ikusten duzu edo bide arriskutsu batera sartu da Europako batzordea? Mario Draghi esan zuen Europar Batasunak espadu salto bat ematen lehiakortasunean uko egin marko diola 3 ostako bati gutxienez. Ongizateari, ingurumenari eta segurtasunari. Nik uste dut are konplexuagoa dela ekuazioa. Europar Batasunak ez bada konprometitzen transizio ekologikoarekin eta mundua oroar, planeta eta mundu sistema ez badu transizio bat egiten planetaren baitan kabitzen den forma ekonomiko eta sozialetara uko egingo dio, bai segurtasunari eta bai ongizateari. Askoz konplexuagoa da garai hau. Eta konponbidea ez da inolaz ere malgutzea konpromiso klimatikoak. Ze zientzia diosku 3 gradutik gorako trajektorian gaudela. Beroketa globala mende honen bukaeran 3 gradutik gorakoa izango dela. Eta horrek ondorioa dauzka baita ere ekonomikoak. Askoz ere garestiagoa izango da. Eskenatoki klimatiko larri bati aurre egitea, momentu hontan eskenatoki klimatiko larrienak eragozteko behar ditugun adaptazio eta mitigazio politikak baino. Beraz, uste dut hori ez dela bidea. Nola nahi ere, ezarritako helburuek dauzkaten exigentziek lehiakortasunari eragiten baldin badiote? Egin behar dena da, planteatu reindustrializazio prozesu bat eta ikusi Europa nola kokatu daiteken. Hortan ez? Europa dauka arazo bat. Eta da, mundu mailako egoera geopolitiko berri hontan oso leku gitxi daukala. Eta orain arte ustez bere aliatua izan den Estatu Batuak erabaki duela Europa ez dela hemendik aurrera aliatu bat izango, are etxaitzat ere hartu dezakela momentu batean, ez? Beraz, arazo bat daukagu Europa mailan. Europaren arazo larriena ez da inbeste estrategia industrial baten falta. Estrategia industrial bat egitea ez da hain zaila. Mario Draghi genduen ekarpena ez da alakoa, ez da hainbesterako, orain mundu guztiari da Mario Draghi eta Enrico Lettari buruz hitz egiten, Europak batasuna daukana da proiektu politiko baten falta. Eta ez dauka oso garbi ze izan nahi duen. Orain arte ez du bat ere garbi izan, eta hartu dituen erabaki batzuk azkenengo garaietan Ukrainako gerraren bueltan, eta joan dira zuzenki bere interes estrategikoen kontra, eta orain ordaintzen ari da hori, eta zehazki Alemania eta Alemaniako industria ordaintzen ari da iragan hurbilan hartuako erabaki okerrak, eta ez dauka proiektu politikorik, ordan erabaki behar duena da, ze izan nahi duen munduan, eta badago kontzeptu gako bat, eta hortan deno gaude ados, autonomia estrategikoa. Europak autonomia estrategikoa irabazi behar du, leku bat irabazi behar du munduan, eta ikusi behar du mundu berri hontan, multipolarra den mundu hontan nola kokatu daiteken eta zein izan daiteken bere industrializazio prozesua eta eraldaketa teknologikoa nola garatu behar duen eta bar. Eta von der Leyen dioen bezala, Europa berrarmatu beharra dago? Horrek ere ez dakit nonbaitera bagara matzan. Ze lehenik eta behin, industrian barne produktu gordina 1% inbertitzea zesan nahi du. Gastu horren zati handi bat Estatu Batutako konsortzietara bideratzen da, edo Europar Batasunetik kanpora bideratzen da. Oso zalantzagarria da hori. Bestalde, mundu bat aktore beligerantekin eta erabat militarizatuako mundu bat, zen mundu da hori. Eta Europak baduka gaitasunik kompetitiboa izateko termino militarretan Estatu Batuen kontra, Errusiaren kontra, edo Txinaren kontra. Hori bada, norabaiterako bidea hori da. Guk uste dugu, bidea ez doala hortik, eta mundu edo egoera geopolitiko berri hontan nagusitu behar dela. Herrien, nazioen, burujabetzaren errespetua, ingerentziarik eza, negoziazio eta diplomazia, eta bakea estrategia bezala. Uste dut Europar Batasunak hor kokatu beharko lukeela bere proiektu politikoa. Euskal enpresak badira, defentsa industriarako ari direnak edo osaiagaiak egiten dituztenak. Hor aukera bat dago edo birnora bidetu egin beharko litzateke produkzio hori? Defensara dedikatu diren enpresak orain artere izan dira. Hori gauza bada eta beste gauza bada esatea
Eusko Jaurlaritzako gobernu buruek esan duten bezala, industria militarra aukera paregabea dela. Eta beraz, hor kokatu behar garela, ez? Hori beste gauza, eta guk hori ez dugu inolaz ere partekatzen. Herri hori badauzka gaitasun industrialak. Hemen badago metalaren kultura bat. Badakigu gauza asko egiten. Orain, pentsatu behar duguna da, zer egin dezakegun. Eta zertan aportatu dezakegun. Balio soziala izan dezaken zer produzitu dezakegun. Beti ere noski gure lehiakortasunari erreparatuz. Eta ikusita zeintzuen aukera berriak. Baina aukera bakarra ez da defensa inolaz ere, ez da industria militarra. Badaude bestelako aukera batzuk lehen etxi egin barko liatekenak zalantzari gabe. Gai aldatuta martxoaren 3 izan zen atzo. Espainiako gobernuak aldizkari ofizialean atzo argira ataratu zuen, San Francisco Eliza memoria gune bihur dadin urratsak abiatuz. Ze balorazio egiten duzu horren inguruan? Positiboa. Eta uste dut, ari garela, urratsak ematen berandu, ez? 49 urte pasatu dira, 50 urte beteko datorren urtean, baina bada aurrera pauso importante bat, ez? Atzo ospatu genuen, martxoaren 3 gogoratu genituen berriz ere, han hildako 6 langileak, nik uste badagoela adostasun zabal bat, ez? Eta memoria hori importantea dela, gure herri memoriaren parte dela, eta importantea dela, Eliza hori izan dadi, memoria gune bat, etorkizuneko lanaldi, transmititzeko gertatu zena. Aste bete pasatxo da bestalde, Fernando Buesa eta Jorge Diezen hilketaren urteurreneko ekitaldian, Jorge Diezen ama zuen gana gerturatu, eta zerbait esan da alde egin zenutela. Ez dakit zuekan egotea ez zuen ongi hartu, zergatik hartu zenuten alde egiteko erabaki hori? Guara goaz gonbidatu egiten gaituztelako. Eta bigarren uste dugulako egon behar garela. Gure beharra eta bete beharra dela han egotea. Eta asmorrekin joan ginen, orain arte joan izan garen bezala. Kasu honetan, Jorge Diezen amak zuena izan guk lorean jartzerik, eta horri errespetu osoa diogu. Errespetu osoa horregaitik, bestela izan ezin zuenez, erabaki genuen, urrats bat atzeraman eta bertan gelditzea ez. Guk jarrituko dugu egoten biktima guztien memoria gogoratzen den ekitaldi guztietan. Hori da gure politika, uste dugu hori dela gure bete beharra, eta hori dela egin behar dugun ekarpena. Ez badutenai, biktimik ez badutenai gu egoterik, horrei errespetu osoa zor dugu. Elkarbizitzaren alorrean oraindik urratsak falta direla agerikoagoa da. Zuei dagoki zuenez, era honetakoek bazaramatzate pentsatzera zuen partetik gehiago espero duenik badagoela. Eta, zalantzari gabe, eta bada horren adibide argi bat, ez? Badaude beste biktima batzuk, espero dituztenak beste urrats batzuk, ez? Beste alde batzutatik, ez? Hori nabarmena da, horan joan gaitezen urratsak egiten, ez? Hemen sekuentzia bat badago, ez? Bat da, egia osoa jakin behar da, eta oraindik asko daukagu hortaz horren inguruan lantzek, ez? Berriki aurkeztu da torturatuen zarea, estatuaren violentziak ari dira eskatzen eta esaten aizu gure egia ez da argitara atera oraindik ere ez. Bigarren urrats bat litzateke erantzukizun politikoak asumitzea, bakoitzak bereak. 3. urrats bat litzateke biktima guztien aitortza, eta laugarren bat, berriro gerta ez dadin oinarria jartzea eta bermea jartzea. Bide hori egiten goazen einean, joango gara relato partekatuak eraikitzen, eta elkar ezagutzen, eta elkarren mina aitortzen, eta empatia ariketak egiten. Hori da jorratu barreko bidea, eta uste dut, oraindik bide luza daukagula jorratzeko, baina nik, esan nahi dut, optimista naizela. Uste dut aukerak daudela eta ari garela urratsak ematen eta gerturatzen eta lanketa ezberdinetan elkar ikusten ari garela baita ere parlamentuan, giza eskubideen batzordean eta bar. Beraz, goazen bide hori jorratzen eta denborak ekarriko ditu emaitzak zalantzari gabe. Eta azken gai baten inguruan ere galdatu nahi nizuke, abiadura handiko trenaren Euskal Autonomia Erkidegoaren eta Nafarroaren arteko lotura nondik egingo da? Alegia, uste duzu erabakia jada hartuta dagoela? Espekulazioetan hariko ginatek, ez? Esan daiteke bai ez? Azken asteetako adierazpenak entzun da PSN-eren eta PSR-en PSeko kide batzuen adierazpenak entzun da, badirudi bai ez, erabaki hori nolabait hartua dagoela, ez? Hau, bada beste kasu bat, lehen aipatutako sistema instituzionalaren inguruan nik uste dut hemen badagoela reflexio bat egiteko, ez? Kasu honetan,
temagun, EAJ-ko agintari batzuk, hau da, Arabako diputatu nagusia eta Gipuzkoako diputatu nagusiak, bakoitza gauza bat defendatzen du. Ez gabiltza eztabaida oinarritzen informe teknikoetan. Ze informe tekniko hoiei itxaron gabe, eraiki da Ezkio itsasoko geltokia. Eta aurreratu du inbertsio hori Gipuzkoako diputazioak. Zertan oinarritzen ari gara, eztabaida hau azpiegitura estrategiko eta dirutza kostatzen den estrategian inguruko eztabaida. Zertan oinarritzen ara. Segurazki ez herri ikuspegi baten baitan, ez gabiltza herri ikuspegi baitan egiten eztabaida hau. Gaientzen dira lurralde bakoitzaren interes partzialak, ez? Eta hau oso larria da. 20 urte dara matza azpiegitura horrek, ejekuzioan obrak 20 urtez luzatzen ari dira. Denbora egonda, aztertzeko zein zen alternatibarik egokina, ikuspegi tekniko batetik, ingurumenaren ikuspegitik, eta bakoitza gauza bat esaten du. Baina erabakiak hartzen dira de facto. Ez? Beraz, hau da, behar ez dugun politika gintza. Zuen ikuspuntutik, zein da loturarik egokiena? Guk askotan esan izan dugu, aukera baten aurrean gaudela. Eta da, Gasteiz eta Iruñaren arteko lotura egin daiteke egungo trenbidezarea aprobetxatuz, prestazio altuko tren baten aukera lehenetxiz, eta gainera aldiriko tren gisa ere balioko luken tren bat planteatuz. Tren horrek, azterketa teknikoen arabera, tardatuko luke Iruñatik Gasteizera abiadura handiko trenaren lotura, baina 8 minutu gehiago. Galdera da, merezi du, eta hau da garaia 8 minutu lehenago iristearren Iruñatik Gasteizera milioika euro gastatzeko eta inpaktu medioambiental horiek jasateko. Eztabaida hauek ezin daitezke egin berdin orain eta orain dela 40 urte. Ziklo ekonomiko berri baten gaudelako, baliabide ekonomikoak urriak izango direlako, eta gainera klima larrialdean gaudelako. Eta halako azpiegitura batek ere izan beharko luke ebaluazio klimatiko bat. Baina faktore hauek ez dira aintzat hartzen halako eztabaidetan. Eta uste dut, ari garela, garapen eredu baten, hau da, iraungita dagoen eta gainditu behar dugun garapen eredu baten inertzian oraindik ere murgildurik, ez? Eta uste dugu hortik atera bargaela, eta badaudela alternatiba jasangarriagoak, merkeagoak eta funtzionalagoak ere bai. Peio Etxandiano, EH Bilduren legebiltzarreko bozeramale. Eskerrik asko Euskadi Irratira etortzeagatik. Mila esker zuei. 9 jo berri dira.